Txorinetarrak, eguerdion eta ongi etorriak gurera. Gaur ostirala, bierrezeta, nik ingo izuet, esan izun ba. Lengunean nola ia iritsi zaidan... Itxasua eta mendia. Bai, hau da, lan, bueno, bertsionatu dintute. Berez da, oiaskoa langostakin. Abitu, dotoria. Baina, otarrizkekin ero zondo eratzen da, Ziur baiet. Azkenean, a ber, beti ez edo, errezeta moldatu behar dira, norbenaren gustora, poltzikora, sasoira, eta, bueno, behin goduna, oso errezeta katalana da, baina bai izango da hori, bai itxasua eta mendia sartuko ditugu, oiasku behin godugu, oiaskua saltzan, guk etxean ingo genuke moduan. Eta gero, ba hori, bai egituko diola, ba otarrizka batzuk, pikada bat, ero loditzeko, eta zerbait ezberdin moduan lasto patata egingo ditu. Betu, zelan da. Honek, txiki moztuta, eta ba, kurruzkari garbituko ditu guretan, da hori. Zure errezeta, nundi doa? Nerea itxasoa. Itxasoakin. Eta mendia, igual, tipula eta osagarrak mendikoa badia. Mendikoa. Bueno, ba, gaur, txorienen itxasoa eta mendia, az gaitezen, eta lehenengo ingo duguna da, kontatu lehen errezeta nola ingo du. Tomatea galdarreztatu, zuritu, hasiak kendu eta laukitxotan moztuko ditugu. Gero oiaskoa ataletan moztu eta lapiko batean gorritu ingo dugu. Atera eta leku berdinean otarrizka gorritu ingo ditugu. Hauek ere atera. Tipula kasuela berdinean erregosten jarri eta ero bertara tomatea txikituta botako du. Utziko erregosten, gero oiaskoa sartuko dugu, saldarekin busti eta urtziko dugu plop-plop 40 minutu. Egin da dagoenean, pikada bat gehituko diogu, izango da almendrak, pinaziak, rona eta ogitxi gortua txokolatearekin, ondo birrinduta, hori gehitu eta horrelako otarrizka berriro sartu ingo ditugu, eta ero lasto patata batzuk gehitu izango da. Hauek, zuritu, fin-fin moztu, lasto txotzan, frijitu eta jan. Julen junda. Julen juenen jabai. Bera erakutzi betzasune, oi asko mozen, baina hori txorienen jau, nahi eran ikusi. Ja, baina, egin, niko oiaskoa bi urte txorienen ez dakit nola zatitzen dan da. Esan diot, Julen, gaur oiaskoa zure aurrian txikitu, ah, bai, bale, oso onda. Asi da, txero, zi, hartu, ez dakit zen nuna, buen, piu. Ta jun egin da. Olan ez, ni hemen, moztute karriko nuke, Geratzen da, bueno. Bueno, galdarra zaten maritxot, esan dakoa, gurutze bat ingo diogu hemen azala pixkat moztu, hemen, segundu batzuk, ure izotzarekin, eta bertara, horrekin zer lortzen dugu, azala, ondo-ondo kentzea, aragiri kendu gabe, eta gero ingo duna, hori bai, hasiak kenduko izkigu, eta holan, txiki-txiki moztuko du, gero gure, bueno, oiasko saltzen itzeko. Eta bai, oiasko satixetan eta erositza ateletan, hau da, erretilutan holan igual paparrak, edo, bueno, arategira zui esenean paparrak, egaltxuak, eta banan-banan erosten badituzu, edo, bauri, oiasku osua eta zuk zatitu etxean, ba, presixoz, kristoneko desberdin jasuna dau. Baina, bueno, gero, askotan esan dugu ez horrek bakaioak amalauko kotxaskuak. Bai. Ba, bai, bueno, zuei egaltxuak gustatzen bagatzu, ba, oiasko oso baten bi bakarri dauz. Bai. Bi papar, bi izter, bi egaltxo, eta ez al... Geixau ez dauz. Nik onartzen dut, euneko larogeta ama pikuan beti osorik erosten dola, eta eronik moztutzen dut, eta ero osorik erretzen dut, ero mosten juten naiz. Bai. Baina, ba, segun ze prestaketa inbar du, jumar garela, eta inbar dut horrelako baratxuriera taskarrean, ba, egaltxoak erosten ditut, eta hola. Baina normalean, eta zuk esan duzuna, neiko merkeagoa da, oiaskoa, osorik erretzen. Eta ez dauka horren besteko okero ingo du, komplikaziori. Nik aitortuko zut, ez dutela sekula egiten, ba, ekite zela mozten da, hemen txorinen ikasi izan do, nire amakerak utzi zoztan bere egunean, baina egisa da, ez dutela ixerozen da, salda nahi duten ean egin, honek ezurrak eta erraiak eta holan, horre, bueno, harakin egizkatotzat. Eta berak ezkatu. Bai, berak emote usta, ezkenean horrek presixoz, bon, niri oparitxutxen dutzta, ze nik erosten dute arate gixan asko, baina bestela ebe euro baten, euro terdin egoten die, ez die holan oso garestixak izaten, hori askoan azurrak salda bat eitzeko, baina hori, ba, etxian itxen bozue, da, bueno, hori ere, hori daukotzuena. Bai, baina, egin behar da, hori ere, azkenean hemen behin baino gehiagotan rebindikatu duna, ez, denbora ere dirua da. Bai, eta bakoitzak bai, ikasiko da. Eta bakoitzak baliatu, ez, ba, a ber, azkenean zen bat egon goniz. Baina, begitxada, ikasi hola nahi txendala. Badago, zare sozialetan eta hola noso, bueno, ba, ospetsua indan bidixo bat, nuna gertzen da mutilo bat, ez dakit hogei urte aukiko dago edo, lehenengo aldiz,
oiaskoa mozten, daulan agertzen daulan itxurak itxen, ez dakit iguin garri xapentotan akola da, da bueno, lan. Bai, zer, oiaskoak inzen, nik, behitu, aipatu benduna, osteleritzen guri, ekartzen zuten bai? Agolan itxita, eta inbehar zan, sartu eskua, bai. Eta holan, mugitu inbara barruen, eta honek egia sartzen zen, blup, nire bai. Txupatu itxen zaio. Bai. Eta hartu eta ero atara iten zen ikula tripa guzti. Bai, utxian dauz. Eta tripak atara iten di. Eta bueno, baina horrek, eta baseon jende bat nik ikusten nuen hori... Bueno, baina gaur egun garbi saltzen dut zen. Gaur egun, ez da, iten, eskatu behar duzu harak inai ez da izan baden boralen nautik. Bai, gaur egun garbi saltzen dut zen orduan, bueno, ba, ez da it. Gauzia da, ba, horrek olako bolan itxura da manerak egin zitsun esakola gustaten, baina, bueno, ba, ikasi zauela, eta gero badauzka olako ba, hori bidixu behin jakon birala, baina gero badauzka hiru edo lau bidixo gehiago nun, jo ba, oi eskua zatitzen ikasi dauela. Ah. Ez, lau oi esko ostien, orduan hori dauka ona, ez? Ba, ikasten duzula, da hori balio garrisa dela zure bizitzarako, bai. Orduan, bueno, ba, kontuan hartzekoa. Horrek itxura zuketan egiten dugu egunero, Patri. Eh? Dastatzen dugunean zerbait, ze hona da. Horrek itxura gukite, jo, bai, gure, olako. Ez, baina hona da, honetan. Bai, a ver, eta hori behin baino gehiotan esan du. Hemen zerbait txarra, noan txarra esaten duzu, pa, hau ez da jateri. Enez gogoratzen. Azkenean jan hori xa, eta hori zuei bai etxian pasauko jatzu, ba, igual gauza bada, errezeta bat, ondo ez ataratzia edo, jo, ba, bitxu, honen testuri ez dutza tarrapa, edo, hiru aldiz gehiago egin biot, baina, perfecto atarateko. Bai, bai. Baina gauza bat zuek etxian lehenengo aldi zein eta txarra ataratzia be, saia da. Ez, osagaiako nabadie eta... Eta, bueno, errezeta ondo diatzita bada, hau ez? Eta intuizioa purtxo batekin. Bai, bai, bai. Bueno, ba. Bueno, esan dakoa, sala kendu diogu, eta oina ziak ere kendu nahi dizkiot, orduan. Mm-hmm. Taldeta moztuko dugu, eta ziak entzen jungu gara. Eta horretako, mendikatara, hasiak eta bakarrik eukiko dugu bere haragia. Eta guk gero, txiki-txiki moztuko dugu, eta jungo da, bueno, ba, izango da. Azkenean, barazkiak bakarrik eramango ditu, baratxuria txiki-txiki inda, kipula, eta tomatea. Bueno, besterik ez du eramango. Orduan, bueno, osagai aldetik be lortzeko erresak eta tomatea, bueno, nik ekarri dut holan frutan, ba pizka lusatzeko, bestela tomate saltzarekin, errezeta hau egin alduzue bikainke. Holako tomate saltza bat edo tomate pirrinduarekin be, ez da inungo arazorik. Oso no, da gabizen berbaitzen ese bueno, oso tradizionala, ez? Oiaskua erostia da etxean zatitzen. Donin bi berba, gauza bat. Oso berrixa dana. Berrikuntza batetik. Bal dau. Ba bai, ze dau, holan, 3D imprimagailuan ekoiztutako, bueno, ba, eragisa eta holako ba, produktu vegetalak eta badauz. Ja, eskura garri, kontua da horretaz, txorienen itzein izan dugula, behin baino gehiota, baina bai. Ja, bueno, ba, zuek badauka zuela, jutea, bai, supermerkatu, supermerkatu kate batek, ba, omen dauzka. 3,50 € truke. Baukatzue, bai, irugiarra eta foagrasa. Ba, irugiarra da, ero foagrasa da, ero horren... Nik ez da izan. Baina, Nafarroan ekoiztutako bagainera. Bai. Beraz, euskal produktua, ez dakit 0 kilometrokua esan geiken, bai, 60 bai, kilometrokua. 0 kilometro. Eta, bueno, ba, eskura garri dagoela, da, ja ez tala, ba, jo, laborate egiten eta aurkitzuleekin gauza bat, baizik eta, ba, bueno, zuek. Aldozula, erosi, eta jantxorinenanik, ez dakit, kuriosidadea dauko eta lan ekartzeko da, bai, nik, da probatzeko. Zen ez, uzate, olako gauzakin, eta igual, da munduko gauza osasen zuena, baina, bueno, kontutan hasi, ja, prozesatu dala. Bai, hori bai. Orduan, aukeran igual, paparro, zer zantzule, irugiarra o paparra? Irugiarra eta fua. Bale, ba, nik igual aukeran irugiar bat, iruge jona arategira, eta hoi asko eskatzen duzuen egunean, irugiar eskatu. Eta agian irugiar hori, oin, holan, ez jakintasunetik, osasuntxoago iruditzen zai. Bai, niri osasuntxoagoa, be bai, gauzia da, bueno, honen atzeko teoriak esaten dagoela, ba, munduan ez dauzela hainbeste behi eta txerri guri etorkizun batean janarixa eta emotego da jasangarri dana bihurtzeko, ez? Orduan, food tech industria horretan, ba, ikerkuntza pila badauz, eta dauz, ba, garatzen, ba, bueno, metodo berrixak, janari horrek eta ekoizteko. Gauzia da horretarako inbertsio, ba, bueno, mundiala bia dela. Diru pila ba bia dira, azkenean, ba, makina horrek eitzeko, inprimagailu horrek, eta dana. Orduan, ba, saia da. Zer, azkenean, ba, zuk nahi duzu ez dakit. Ba, ardixa saldu. Eta, bueno, ba, ardixa erosi arkumiak, zenbat hogei, da, bueno, ba, joen gutxinaka, ba, enpresia azten. Baina, karo, horrek irude janari horrek ekoizteko, ba, bueno, biosu... Krisoneko inbertsioa da. Baina, etorkizun batean, ardia baino lan gutxio emango dute.
Bai. Oh, bueno, hori. Auskalo, bueno, zemakini be. Baina, hori gertau jakien, 2017an Patxi Larunberi eta Daniel Ricori, ez, idoia sortu jakien, eta eurak sortu zaen Kokus. Eta da landarian, aragixan eta zelulen artean ekoiz, osea, oinarritutako janarixa. Bai. Eta orduan ba eurak sabien orain ba ideiakin bakarrik eta bueno, ba hori ikertzen eta behin jaso sabien dei bat Minnesotatik. Eta dei horren atzean zauen enpresa erraldoi bat dala Cargill eta horrekin sortzen 2 milioi euroko inbertsioa. Ostra. Beraz, 2 milioi horreikin, ba, sortu dabe enpresa hau, gaur egun, hori ez, eskuragarri dagoela, eta gure supermerkatura, heldu dala, euskal produktua. Mm-hmm. Beraz, horrek, dau zalantza edo, bueno, debatia edo badau, honek produktuak aldau lortu, ba, hori, zigilu bat, euskolabel zigilu bat, edo... Ez. Zeo ze amengoa dena? Ez. Ez, emengo produktua izan bida oinarrizkoa, ez? Claro. Ni konbentzi juta zen bat. Bueno, orduan debaterik ez da utxorien. Ez da. Bueno, de, baina guk, alata ezea, azkenean ultraprozesatua da. Euskal zigio daukenak edo jatorrizko izendapenak die, hemengo produktuak, baina oinarrizkoak. Euskal hori, igual hemendik egun urte barru, ero, olako gauzak ere, oikoak izango direla, ze, a ber, egun urte barru eskara hemen egon, goni bintzatez, eta zuetako gehienak ez suposatzen dut. Mas. Eta, ba, beti ez, nik ba, kuriositatea izaten dut, ez? Nola izango, gure, gustatuko litzaidakela etorkizunera jutea, eta ba, jakitea nola izango dan etorkizuneko, ez, elikadura, ez? Mm-hmm. Baina, bueno, olako zerbait izango dala, ero horrantza doala, ikusten da. Bai. Zekero eta gauza gehiago, ero inbertsio potoloa hoak iten ari dira, eta jentea ez da, 2 milioi gastatzeko lan alperri botatzeko. Orduan, in badute da, ikusi dutelako hor etorkizun bat badagoela, ero horti jungo dala. Bai. Eta, bueno, pues, aquí, sorionez, gu izango gara horiek esaten du, bai, antzina jaten zituzten, txerriaren irugierra jaten zuten, eta zuten nolan irudean janda, eta etzien dana berdinak, ezberdinak atatzen ziren irugierroiek, eta batzutan koipetsua goa, beste batzutan, eta sorionez, horietakoak izango gara gu. Bai, baina hori, bueno, endala gutxi edo pasau izan da angulekin, ez? Jo, ba, nera mamak jaten zitsun angulak, eta nera mamak txarrixai emoten zotzen angulak jateko, ez? Entzutea, bai. Hori ezagutu dugu, eta gure belaun dilixan hori, bada, gauzat, ezin duzula pentsau, be. Hori gertau izango da, bitxu, lengunian nauen nera makin berbaitzen, zeberak ezagutzen dago oinatin, bere lagun bada, hau, erliak zaintzen eta ibiltzen dana. Bai, hartzaina. Erliak eta Erliak, bai. Vale, Erlesaina. Ba, Erlesaina. Hori da Erlesaina. Erlien atzaina. Eta? Eta jo, esan ustean. Ze esan atzan nik estixan ez dakiz eta jo, estixa ba, geroz eta gar estixa badala, eta bueno, be, euskal estia bat ez be, oso gar estixa badala. Eta nik esan ustean niramak. Bakizu zen balan daukien hemengo Erlesainek. Lehenengo trampak jarri bitzie, listor beltzai. Gero, eguraldixakin bebai, egon bide hor, adi. Gero, ontxe, ba omen da bolako onjotxo bat, bai. Jarten jakiela erliei hankatxotan. Eta orduan horrek bebai, horren erena, pikutara askotan. Da orduan horrek ibili bidie egunero zaintzen, estixa hartzen hemendikona da. Bueno, kristoneko lana itxen eta askok ez da bela diruagatik itxen baizik eta euren lanean sinesten dauelako bebai eta hori onuragarria dalako bebai, ba gure landarako, biodibertsitaterako eta gauza askotarako. Orduan, bakaro, ba hiru gerran kasuan be. Bueno, bueno, hemen, ja, zineiz lanean. Ikusi zuen egin dudala hemen, mosketatzuk aldamenetan, da ero, krak, askatu indut, eta hemen, zegat, bueno, nik saltzan inbar badut ero, normalean, dena erabiltzen dut. Ipurdi ere sartu iten dut. Isterrak ere bali behar bat nituzke, hemen sartuko nioke labana, hemen labana sartuko nioke, eta isterrak atako nituzke. Hau da, oiazkoen azpizuna, hemen dago. Hau egitea azpizuna, satali, atalik gozoena. Baina, bueno, esan dagoa. Xamurrenak. Ingo, una da. Oiazko horrek erretiutan eta egoten dira askotan, ez? Deitzen dutzen azpizuna, naiz eta azpizuna ez izan. Baina hori, ez, azpizuna da hau, hau bai dala, eta hau da horako atal txiki-txiki bat, eh? Ah, hori ez da erretiutan saltzen dutzen. Erretiutan saltzen duena, azpizuna ditzen diote da, paparran barrekalde, barruan. Hemengo, ezurrakin pegauta doana paparria. Bale, hori, ez da hori. Ez. Hau da, azpizuna da, hemen, ez da, azkenean doa, azpizunan tokian. Hemen doan, holako, betu, aragi, betu, hau da, justo, aragi busketa, betu, hau. Aha. Eta kolorea da ikusten da. Txikixa da. Txikixa da, hau da, gu sukaldario jaten duguna, eta zerbitzatzen dugunean oiazkoa, ezer gabe juten dana, hori gu jaten dugu.
Hemen, beste ezur puntaketa, hemen, salda bat behar dut, orduan, erabiliko genuke, bueno, hemen, ez diot sartu. Amitxe. Hakin bat. Orduan, atala moztu, nik hemen saltzan ikin badut, ezurretan hemen eraitzen dut, eta ero, gustatzen zait, txupatzi. Orduan, ataleta mozten joan, eta, lehen esan du, hemen harakinai eskatzen bai ezue, zuen harakinai, arek gustu erasko, atalako izue. Eta horra harakinen bat baldima dago, parkatu, nik aizki egiten badut. Nik egiten dut, nik egiten duan moduan etxian. Apetzatzen hauen, barkamena eskatzea, ba, eura gustu handi zingo dagoela, da igual harakinen bat dago etxian, bueno, nik gustu handi zestak atorra. Es. Eta nik hemengo atalau, hemen lepoa behai, aprotxatu aldu, bai. Sartzen du. Ja, da, normalian, oiasuako lan buruakin ez dia ikusten saltzen diela, ez da? Ja, eta hankak, eta alene hankakin saltzen zan. Bai, ze, untxixa adibidez ikusten da animali osua, ez, buruakin da hankakin da dana, baina, ez, oiaskoa... Ez, eta eske, egia esan burua ez da erabiltzen oiaskoa. Ja. Ez dut, gangarrak, bitu, gangarrak jaten di, eta bai. Badaude errezetak gangarrakin. Ez da probau. Gangarra, Gangarra? Bai. Kresta? Kresta, bale, gangarra, kresta, osatu lertot. Bueno, ba, hau ere, hemen ja salda inda dukalako, bestela ona, saldara jungo zan. Uh-huh. Baina, bueno, hau ez dut erabiliko. Bihotza, hemen txe, hau ere, hau gordine jatea mazu, gero altua goite zara. Matxedez. Sinistik minatzen, Zuedo, segauza, zigor. Bueno, eta ero esan dakoa, pa. Bai. Paparra ere, ez urda guzti, bitan ero moztuko dut, eta hemendik hiru atal, eta gero jungoa hori, lapiko bat ipiniko domen zubizian, eta paparra, eta gorri tengo itxu. Hori da, nire lagun bat ipasa jakon, arate gira joan zan, eta elau oi asko papar, mesedez. Bai. Eta karo, berak bentzen zen, bat, bi, hiru, eta lau. Eta hori da, papar erdia. Claro. Osa, oi askoan paparra die, bi xak, horrek... Bi aldeak. Bueno, hori da, hori paparra. Hori da paparra. Eta holan, jarri zotzen harakinak, ba, hori kristoneko paketea da. Ez lau bakarrik eskatu zuta. Karo, honek di, Karo, ba, bueno, hori kesten dio bai gauzak. Hori gauzak galtzen ari gara, karo, komunikazio hori galtzen ari gara. Karo, baina hemen txe, esan dugu da, bai, bitxu, nik akatz bat esan dut. Hoi esko bat erosten dozunean, osua eta atalka baino, ba, hor datoz. Bi izter, bi egaltxo, bi papar. Nahi barik esan dut. Baina, bai, azkenean, ba, bueno. Baina bueno, ez paparra bakarra. Platero galbituko du, zero bain frijitu eta hemen atako itu. Osondo. Eta esan dauk, hemen dauk kipula terdi, bi tomate, baratxuri atalpare bat, eta ingo duna, gatza eta piper beltzarekin ondu, eta zu bizian gorritu ingo itu. Leku berdinean, horrek otarraizkak ere gorritu ingo itu, eta kanpor. Eta nahi izan eskero ere, ondo etorriko zan hemen, gero pikadaiteko ogia frijitu inbar da. Frijitu nun frijitu aldu? Olio berdinean. Orduan horrek beste pikadai ere emozion beste bai beste ikutua, Zapore bat olan azkenean edukiko dagoela oiaskuan azalana, otarrainxkana, ez? Bana, sustantzi guztia. Zapore askoz begeixau. Eta rona noin, nun erabili bezu? Pikadari, hemen dukat rona. Pikadaiteko. Bai, hor da hor rona. Ez kombinatu bat ez, nien ez kombinatu zale. Bai, ez ara kombinatu zale. Es? Kalimotxua kombinatu bada. Bai, hori da bakarra hartzen duena. Beste denak, fuerte egia dinetzako. Bai. Ni kozinatzeko. Bakar. Bueno, beraz, rona erosten dozunean zuk, kozinatzeko erabiltzen dozu. Bai. Eta normalen paitxarra ukitzen du, baina ron botella erosin ez dakit zer resetatan behar zala. Eta gero erabiltzen duen, normalen paitxarra erabiltzen duen, errezeta berdinetan da. Bai. Bera ikutu ematen zion. Txorienen edo etxien behar erabiltzen dozu rona? Etxien, txorienen badaukagu, baina etxien izan nuen, bale. Errezeta baterako, eta bai, esatu izuet, ja, antzegoela erabiltzen nuen, ba, normalean, paitxarra erabiltzen dudan, errezeta berdinetan. Mm-hmm. Oso ondo. Ba, nik rona ez dut erabiltzen normalean, egisa esan, kozinatzeko eta, baina badakit erabiltzen dela pila bat, hortan, ba, beti izaten duguna, kalitatezko ron bat hautatzea izaten ga, lehenengo pausua, ze horrek emangotza, ba, zapore askoz bego xua ba, arda guakin eta gertatzen den bezala. Distantziak mantendu, bezala. Bai. Eta? Bueno, momentuz. Hombre, nik ez... Ona bai, baina betikoa. Ez du erosiko lako... Bai, 40 euroko botillak du besta. Hori da, kozinatzeko ez. Zentzuna. Ez erosi merkeena, baina zentzu pixkatekin. Bai. Burua joan gabe, Batzuk erosuna da, horreke... Saurixak sendatzeko alkola marroia. Bai. Hori ez. Baina hori, 40... Ui, atza marrien emondo ez da, hori distantzia da nabela. Esan dut, abixauta egon gara, Tapia, ez dakosu. Listo, ez da behar. Ez da inoz tapa jarri behar. Frejitzeko inoiz ez tapa.
Da, ah, bueno, kontuz, tapatu inber, jata. Claro. On ja, ez da barrizkuri, Patrizia Biteli, gerturatu nahi. Bai. Bai. Ez dela holan. Vale, zu holan. Osom. Ara zoi gara. Ba, bueno, ardudak be, ardo beltzat ardu txorixa dauzen ez moruan kosinatzeko, ronakin berdina pasatzen da, ez? Ron zuria, danok ezagutzen dugu, mojituatako da erabiltzen dana. Oh, ni hortan benetan galdu ja. Baina, bueno, mojitua badak izu txorixa da, transparentia da edarixa. Berdia da, hor menda botatzen diotan belar pilloa da, pra, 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 pra. Baina ez da marroi, ez da ron ilunak ah, ideia. Bai. Orduan, ba, bueno, ron txurixa erabiltzen da, errezetarako bebai, ba, geixau frutak eta daukienean, frapeak, bebai, ah. Etxeko, honek egazixak marinatzeko martorrixakin, eta, mm-hmm. Ba, bueno, Kariben da dolan, bebai, geixau erabiltzen da. Igual hemen ez dauko hain beste oitzura, edo geixau dauko, ba, patxarra erabiltzekoa, bai. Edo ardaua, ze, hemen ekoiztutakoa da, baina egisa da, Ego Ameriketara zaiezela, edo Karibe aldera, eta eurak rona, ba, badaukienez, hori erabiltzen dagoela geixo, ba, kozinatzeko. Guk hemen ardaua erabiltzen dugun errezeta berdinetan, ez? Orduan, gero, iluna erabiltzen da geixau, haragi gorrizako, edo, ba hori, eizarako, ah, barbakoarako, zapore gehiago daukatearako, bai. Bai. Eta gero, aldan hain bebai da, hau, flanbeatu. Ah. Hori, postrietarako oso titulua zan. Emeretzigarren mendian, estatu maian, Espainian, basauen, errezeta bat, guk hemen txorienen bertsio baten gauela, eta da, tortilla ronetik pasata. Bai. Ordoan itxen zan, orako, tortilla frantzesa bat, botatzen arako rona, gero flambeatu itxen zan, azukra pultza batekin, eta hori zerbitzatzen zan. Olan, krep, suset. Bai. Horrein, holan, antzerakua edo hori hartuta. Bai, nik inoen, bai, guatzen, azuni gipsi txefen errezeta, ez? Hori da, bai, hori da. Guatzen, eta gero ikusiet flanbeatzeko bai, baina marinatzeko bai. Bai. Eta azkenik esan, holan, aipatzeko, hor, Thanksgivingen, estatu batuetan itxen da benian hau eskeren batian egunian, bai. Hor be bai, botatzen ziela, indioia horrek itxeitzuzenak, gigantiak laban, ai. Ba hori marinatzeko edo, bueno, ba, emoteko lan zaporea putxo bat, horrei be, bueno, babaduz familixak, rona putxo bat botatzen dutela. Oh. Gero, honek, barbakoa saltzak eta horrebe izate ituzte, ron fuertiak eto lan, ez? Bai, izate ituzte. Horrebe botatzen dutela. Zagire, erositxakuak igualez, baina errezetetan eta irakurtzen zunean, barbakoa saltza itxeko etxian, bai, izaten da, ketchupa, rona, da, da bueno, horta, altien egoten da. Bueno, oiaskuan, leku bardinean, otarrainzka, gambak, langosta, alba duzu, mm-hmm. eh? Abakandoa. Abakandoa. Baita ere, presupuestoan gora doa. Hori da. Baina, oiaskuan aurrezten dozu, zo oiaskua bada eragixetatik. Bueno, oiasko eta oiaskua dauz, eh? Bai. Baina, bueno, eragixen artien. Bai. Baina, bueno, nahi dezan, patri... ba, hori bai. Eta gero holan, orekatzeko, ba, abakandoa. Abakandoa, bota, vale. Gero, aher, gainerakoan, ez dauka honeko lan gauza... garesti egirik, eh? Nero esan, oin barazki pixkat. Ez, eta otarrainxak edo gan bakarri ezkero, ba. Ez da, be... Ez da, oin. Bueno, kipula. Barrura. Mm-hmm. Baratxuria. Barrura. Eta hauek, moitxu pixkat, eta ero, tomatea. Eta, hau da, bueno, urrea. Hemen itxatzi da geratu dena. Hau nahi eta nahi ez altzatu behar dana. Ematen daia gorritxuta dauela. Bai. Ze kolori hartu dago aragixen eta. Bai. Ta zelako ondo usaintzen dauen, hori ezin dozu behigarri, baina sinisten bostazu, eh? Ona. Usaia, gaina guana atordana, bai, estraktoria oine ireki dute aurrekoa, aldamendetakoak irekiko izkiute, eta listo. Eta hemen, bueno, esan dakoa, nahi izan ezkero beste ikutu bat ogia bertan gorritu, pikadakoa, frijitu bertan, eta orduan horrek ere hartuko zuen hemengo sustantzia guztia. Mentxe estraktore, eskuko estraktorea. Bai. Manuala. Onja, tapa, eskerrik asko. Ontxe bai, ez. Bai, ja, niretzako, hau, netzako gatzen da, bale? Eskerrik asko, eh? Ah. Gaz pixka bat. Extraktore izan abien dita. Bai, ja, kendo aldu zuen, ja, junda, lurrona, dana. Eta tomateak. Esan dakoa, tomateak nahi baitu zuen freskoak, ero bestela, tomate saltza bat, eta honek ondo erreozi behar du hemen. Oso ondo, bai, gorritu bat emon, gero honek eitzu salda eta pikada, ez? Bai, pikada, eta gero esan dakoa, patatak, ekarritua ez pala, lasto patatak, suposatzen baki zuela lasto patatak itxen, ez? Lasto patatak diazkanean, xerra finetan moztu, gero
lastonek ba pospolo itxura ero eman, eta garrantzitsua, uretatik pasatu. Uretan ondo garbitu almidoia kendu behar zaie, ze bestela gero frigitzerako garaian itxatzita geratzen die beraien artean, eta ondo garbitu ondoren inbernala naita naiez ondo lehortu. Ondo lehortu, ze bestela... Bestela horrek tapak be ez tozku eingo lan eskudu bezala, ze horrek ingo dau salto. Horrek egiten du, bitu. Txalaparta. Zuk ez tozu ezagutuko. Sergei Buzka, norzan. Astra, gaztia. Zein zan ba? Sergei Buzka, munduko pertigista honena. Oin kendu diote, ba, hogeita piku urte eta gero, rekorrak kendu zen, desaten zuten. Tipoak ez da, 6 metro eta piku saltatzen zituen gorantza. Bai. Entrenamendutan, bere munduko rekorra baino, ez da, 7 centimetro askoz gehiago pasatzen zituela, baina nahiago zuen. Juten zen, gonbidatzen zuten, ez da, genungo txapelketa, pun. Errekorra, pasatzen zuen bakoitzean, ez da, 7 milioi ematen zizkioten, orduan pesetako izango zian, diru ematen zizkioten. Orduan ez da, zetako hartu eta... Etxean egiten duena ez dute ingo hemen, hobeto bakoitzea juten ezin, zentimetro bat gehiago igotzen dut, eta klink-klink, zentimetro bat gehiago, klink-klink. Azkarraza. Eta, bai, antza, munduko rekorra utzi zuena, berak utzi zuen munduko rekorra baino, zerbait altuago entrenamendutan saltatzen zuen. Baina gero, ja, bueno, adinean aurrera juntzen da. Eta ez da guineo bezakan ditu? Oin, duela bi urtero, oindala gutxi ez dait urte batzuk, ja gaindutu dute, baina... Eta horrek zezer ikusi hauka patata lastueken. Basalto egiten dutela, Sergei Buzka bezala. Iteli! Oso, ena. Bueno, ba, hoxe, hau erregozten jarretzen du. Bai. Eta konturi badukazu, erbestela, utziko du pixka karamelatzen hau. Zuk, nahi duzuna? Hemen ez daukat nik ezer. Honek pixka karamelatu egin behar du. Utzi dezu honi fiskatu lan eolako kompota gozoa tomatearen ataiken eta mitxe gatoz. Bueno, hau ja kompotatu zaigu. Gure tomatea listo dago. Gure amantalan kolorekoa. Bai, horroxe. Eta hemen, hau ere urrea da. Hemen platerean geratzen dana. Hemen, eta inoik guzti nuen behin batiek. Eta papela jartzen zuen. Zea, ostra, papela hori ez da... Inoiz, bota behar, erabilin behar da. Hore, frigitzen dozunerako esan, ja? Hori bai, horako bai. Iru lau buelta emango izkio eta saldarekin buzti. Bestaldetik hemen, lastopa datatak moztu ditut, inditu moztu, eta ero uretan, bi iru uretan pasatu, eta guzu izue ja ura garbi dagoela, ez? Garden, alen, zikindu moduan almidoiakin ilundu ikenda pixkat, orduan, kendu urrori, berriro aldatu, eta hon ja garbi daude, oie. Ingo duguna, hau. Busti, eta hone beharko ditu, boixe, berrogei bat minutu ero, baserrikoa baldin bada pixkat gehiago, bestetakoa bada pixkat gutxiago, baina, bueno, xamurregon arte, irakiten, orduan, saldaui. Osondo, eta, bueno, ba, ramadan betetzen basabiz, ba, igual, ontxe... Hau janalda. Janalda, baina... Baina, jan, afaltzeko. Edo gozaltzeko. Edo gozaltzeko, ero gabeko amabitan, ero ordu batetan, ero nahi duzu, baina egunean zehar, ez. Egunean zehar, bara baldia. Eitzen da, ramadama normalean, islamdar egutegixan bederatzigarren hilabetian, eta hau da, hilargixan arabera, doia egutegi hori. Orduan, bera, bueno, ontsa ospatzen dabil, eta badakizue, ba, eguzkisa ataratzetik sartzen dana arte, barau aldia eitzen dala. Eta hitza dator, ramada hitza dator, arabietik erre, ze da, ba, horrek, pekatuak erretzeko eta gorputzak garbitzeko eitzen dan, ba, prozesu bat. Eta derrigorrezkoa da, musulman danontzako. Bueno, musulman erlijioa jarraitzen duten entzako. Bai. Herrialde arabiarretan, musulmana badaude, ez dutenak erlijioa jarraitzen, hori, hemen kristauekin berdina. Hori da. Horrentzako, bai. Jarraitzen badabe, hori da. Eta eitzen daue bi otordu, ez, normalian, ba, ramadamen, lehena, euskisa atara baino lehen, ora, goiz-goizian, horrei deitzen jako suhur, eta gero, ilunabarren osteko janari horrei, otordu horrei, iftar deitzen dutze. Baina, bueno, mundu osoa ez dau bihartu eta ramadama jarraitzia, azkenean, ba, aurdun basauz, hilekuakin basauz. Gaixo hori dozena. Gaixo hori basauz, edo olako ba... Umeak bebai, ez da izadinak arte, ume txikiak ez dute egiten, nerabe dienetik, erolena gotik ez da izadinan, justu esaten dute bebai ez dute egiten, eta hori, bai, gaixotasun kronikoak eta euskatenak, eta gaixo daudenak, makal daudenak, eta horiek ez dute zetan inbehar. Bai, ez da biharrezkoa mundu osoan dako. Eta helikaduraz gain, gainera, itxen dabe olako baraualdia bebai, seksuarremanekin, itxen dabe, hau ze, alkoholakin, tabakuakin, da... Bueno, alkohol ezin dute eran. Musulman derretta, ezin dute, ez lukete beharko. Batzu badauz.
Ba, hombre, badan moduan, hori garai batean be egongo zien, hor kristauak garizuma garaien, hor ostiraletan hor zutenak egin jan behar gero aragia, baina jate zutenak, eta hori dena bezala. Da, zuk esan dabe, baina segatxik, gabiz, honein berba, oza, honein buruz berba itxen, ba, azkenean, Euskarri izan be bai, azkenengo bost urtietan, ez, ba, erlijio musulmana jarraitzen daren pertsonak, igo diela, eguneko 30-an, 75 pertsona, berez, bada, ba, erlijio bat, geroz, eta oikua dela Euskarri izan aukitzia, da, zuk ez, eskolan da umien... Nik eskolatan da, bai, beti ezautut, hori, ba, azkenean, jangelako hori, ba, menuak niri tokatu izan zait, hori, ba, musulmanak egokitzea. Eta bai, ba, musulmanan dako menua egoten da, eta barazki jalen dako baita menua hasi dira moten, nolako eskola jangeletan da hori. Eta, bueno, ekiketan, normaltasun guztia, joa, gaur, zelako suertea honek izan duela ez dakit zer. Eta, ja, baina beste askotan... kontrako izaten da, eh? Ba, gu, claro. Eugino, txerri txuletak ez da egizek, gino, San Jakobuak izan ditugu, eta tortilla izan du berak, da, holakotan, bueno, baina, badakite, arekizu. Komparazinua beti die, zuri interesatzen jatzu nik. Beti, oso, oso. Eta, baina, bueno, bakizu meak gezurrek ez dutela esaten, eta, baina, bueno, normaltasun guztia dekin azten dute beraiek, eh? Bueno, pinaziak, esan dagoa, motraioan beharrean, Patri, inguduana, irabia gaioan sartuko dut, eta pikada, hau berrentzeko, lengunian horrekin karduarekin egin bezala, hemen, pinaziak, gero, almendrak uste nuen baseudela, txorienen, baina baseuden, xerratuta, osorik ez dituta aurkitu, orduen hauek, olako, bueno, ba, segitxu aldo, askar bat. Zoro segitxuan, segitxuan, hain fina dira, ba, segitxuan erreko jatzula orduan. Eta gero, ogia ere hemen frigitxuko dugu, baratxuririk ez duera mongo kasuntan, eta gero hau dana, ronarekin, balene, aipatu duen ronarekin, birrinduko du, hor perxil adar batzuk, eta hori izango da, oiaskua inda dagoenean, hor azkenean, botadizkion barazkiekin eta, ez du gorputz gehiagi hartuko. Orduan, loditzeko erabiliko dugun, bueno, osagei multzoa, ero, taldea. Orduan, hau barruna. Eta gero hemen bakar falta zegoen. Eta gero, patata fregitzea. Bai, ez dauk ezer, horre, berroi minutu, behitio, etortzen ganean, eukingo dut birrindu eta hau, ogia hemen baita fregituta, eta, bueno, hartu, birrintzen loditzen hori, eta patatak fregituta eukingo dut, ez dauk ezer, horrek, hori bai, esan dakoa. Lehortu. Ondo lehortu patatak, mesedez. Bestela, bueno, palmako sumendia, ez da izango ezer, hemen sortuko dunak. Gatz pixka bat. Hemen, falta gatz opur bat. Botadio, Alberto botadio, bat ezpa gaina gaur. Eta listo, hemen dago prest. Berroi minutu izan dugu gure asko egiten, botadio pikata, indugula dana frijitu, birrindu, ronakin, persilarekin, txokolatearekin, gero hona gaitu du, gorputza, nola loditu den, hemen sartu ditu gure otarra inskak, eta patata frijitu inditu. Dago eta hua, Rassai. Eskuakien, ero nola jango bezu? Eskuakien, nik hemen daukate sardeskatela guena preste, Paparra? Zuzera, papar salia. Nire papar salia, bai. Bale, venga, paparra. Eta egaltxo bat politxea geratzen dela. Bai, izta. Hemen, eta... Otarra inskapare bat, bai, hartuiko, ez? Otarra inskak. Hemen... Ez aitxerre, kontuz, Ez, lasai. Lasai, ume! Gustatzez de pilatu, hori, umena? Bada, burtala. Ume. Nire amak beti ditu ez da umena. Ume. Eta... Guk, esan dakoa, patata frijitxu batzuk, patata pure bat, nahi duzuena, guk, honek, lasto patata jarriko izkio hemen aldamenean. Eta listo, gure, oiaskoa, otarrizkekin, eta lasto patatekin. Ez daen, perrexia, purba jarabizin gaur, arginan ostail. Entzala da bat. Oikendu behar duzu hori? Ano, venga. Ba, apat salian azene, zume. Zubak iso otarra izkake labanakin zuritzen, Patri? Nik ez. Niena eskuekin jatekoa. Etxean ibiltzeko morukoa. Ena zain dotorieni. Zuk bai? Ena izaiatu inoiz, eh? Uztat, ikusi izan ditu bideak. Jakin onduk egiten. Zer. Oso, na? Oso zai estu maten. Oi esku esaltzen. Eta ez dauka holan, itxaskian... Igual salda botatzen basatzagune... Itxaskixena edo arrainana, desberdina izango zen. Baina, bueno, nik bai, arrain da mendikontuekin jarraitxukot, beraz egitxuan, itxokina, sagarrakin.
eta esandakoa. Egingo izokina. Bueno, mendiakin, ez dakit mendir garaño joango garen, bueno, ortua, baina hortua, bai, tipulak eta sagarekin ingo lako saltza bat, eta gero ba izokin herrian gainean holan jarriko. Perrexia pur bat, enotzan jarri ber, baina zuke utzi dozun esola noia eskuandako, apentza dut, bueno. Perrexia gainetik, ez dutza ingo txarto. Beraz, bueno, kontako zu zelan ingoten. Venga. Lehenengo ingo, tipula erregozi, gorritzen da mitxartian, sagarrak ingo ditugu zuritxu eta pusketatan moztu, geitxu, esne gaina bebai geitxu, eta bost minututan edo birrindu. Isokina labera saltza horrekin, eta hamar minutu 180 gradutara. Edo aldoguna egin bebai, da izokina lehenengo hemen jarri, 5 minutu, eta gero saltzakin batera. Hori... Zuresku. Eskatzen dozu. Bere horrek esaten bebai. Duena. Hasiko gara, bueno, lehen bai lehen, holan, tipula gorritzen, ja hemen txikituta daukagula. Beraz, olixoa pultxo batekin, hemen txe, tipula, ba, bueno, erregozten, gorritzen, apultxo bat. Zuestitzen. Zuestitzen. Oso, bai. No? Eta hori, hemen txea izokina, igual engotzau, behintzat, 5 minutu txueman. Bale. Eta gero lan saltzia ba, aurreratzen joango gara. Hau da lehengo gunean egin gauen bezala bakaiaua. Bai. Lehengo erre 5 minutu, gero bai. Ali olioa jarri zotzagun gainetik eta beste 5 minutu. Bau, bueno, ba, kontzeptu berdina izango da. Bai. Ba, errezeta hori irazten abien, da zan hauen behitxu, ba, ingot, izokinak inda olako saltza desberdin batekin bia. Ia zelan atalatzen da. Baina hau zurea ez da, Patri, ostegun biralak da. Ez abiz jarraitzen... Ostira la data, mutil, ez dakizu, segunetan bizizaren? Egia da, gaur, ostira. Planik, ez daukotzu azte bururako edo? Ez. Ez. Hene, bueno, zigo. Arrauna, alaba, ikustea. Oso, ondo. Buruan unba. Planazo. Bueno, ez, arraina aztegietan, da, izokinak eta izokinak aipatuta gaur egon, arraina aztegi dator, da jende, da, bai, izokinak, ze arraina aztegi, eta egia da, bueno, ba, aukeran, basatia jan alba duzue, hobeto, ez? Baina, bueno, izokina eta beste hainbat arrain moduan, ba, gaur egun gu jaten dugun ia euneko handi bat aztegikoa da. Baita urraburuak, baita lupiak, baita amuarraiak, ba, ez dakit saltzen diren aztegikoak ez diren amuarraiak, ez? Eta hor, beti izan da, hobena basatia ero jatea, bai, izango zan, baina, bai. Bueno, ba, gaur eskura gara izan dakau, bau, aztegietakoa, eta hori da arraiakin, baina, bueno, jaten dugun txerriki guztiak, jaten ditugun beki guztiak, jaten ditugun iarkume oiasko guztiak aztegikoa dira, ez? Eta hor, ja jendeak zitu burura eskuak botatzen, ez? Horren beste. Hemen txer, zigor, 5 minutu, 180 gradu, eta saltzara goiez. Oso ondo. Hori da, dena bezala, ez? Azkenean, aztegiak ere badaude, kalidadekoak, nik orain gai moduan esan eduena da, ba, Txilen gertatu dela, olako aztegi batzuekin, ez? Hor... Bueno, ba, ikusi dute, ero konturatu dira, urtero ez da izen bate, ba, zuloa, ero zuloa dauzkate, ero zuloetatik, ba, urtero kalkulatu dute, 4.000 izokin ies egiten dutela, eta zer gertatu da hor, ba, bueno, ba, bertako, bueno, izokina gainera da, arrai bat, bueno, esan da, depredadoria totala. Bai. Eta bertako faunarekin ero, bueno, ba, arazoak eukitzen nahi direla, izokinen erruz. Jau, nik horrezaten duena, izokin hauek gero, izokina bakizu azteko bueltatzen da, bera jaiozan errekara. Hauek aztegi baten hasi badira, gero zeit, ez daukate referentzirik, ez daukate, ez daukate, badaukate zerbait, nora joan, gero... Ez dut ezagutzen egitza esan. Kontua da hori, izokina jaiozen da erreka batean, eta ero ateatzen da, itxasora juten da, beste puntara, munduaren beste puntara, han bere bizia egiten du, heldu bizia dalekoa, eta gero arrautza jartzera bueltatzen da, bera jaio zen ibai berdinera, bueltatzen da. Bueno, claro, hauek, jaio bat dira. GPS naturalen bat dira. Bai, da padaukat, baina hori bueno, evoluzia izan da, ez? Eta orduan, angula berdine egiten dute, no, angilak. Eta kontua da orduan, izokin hauek nora bueltatzen dira. Ero padaukate beraien garezurrean hori hiltzatuta, ero? Osa, orduan, bueno, ez da, estingitu ingo dien, ero ez diute jakingo nola, ero espezie berri bat sortuko da hortik. Egizan mori, batura hori sortu zait, eta... Arraindegi dago izen urrenguen galdetu biko. Bai, aldala bertako arrainak eta erosi, hemen arrantza Euskal Herrian zorionez arrantzale asko eta oso ona dauzkagu, arrain oso ona daukagu gure arraindegietan, eta, oie, bai, horreke, bueno, kilometro zero ez daik, baina, bueno, bitzat, gure portuetan sartzen dira, hemen, eta oietara joan zaitezte, horretan, ziur, badakizue, bueno, abertako dela, kalidadeko dela, eta
eta ez dutela ies egin inungo molako astegitatik, ez? Hori da. Errezetia egin goia, hementxe, bueno, arrain alaban, bai? Hementxe tipulaia, bueno, erregozitxa edo erregozten, eta gabiz zagarra mosten. Orduan, zagarra zuritxuta daukogunean, engo, horren laukitan, olako, bueno, mermelada edo antzerako bat, uhum. Ez hau azkenean gozua izango da. Lauka, tipula erregozitxa, zagarra, bai, gero esne gaina, da, dola joango da. Orduan utziko gube bai, zagarra putxo bat karamelizatzen edo erregozten, ez da bihar olako kompota bat besta, ez da zuen bera aukire hogei minutu, baina, bost minutu txokin, hartzen dago, ez da, gorputza eta... Bai, egurra ematen bai osu, hor karamelatzeko eta ez du askoz gehiago behar, eta gero, bueno, hori birrindu da jungo da, ero... Bai, hori birrindu da jungo da, bueno, hori... Hau horrezetea apur bat, kreazioa, orduan, ba, bueno... Eta espire ni naiz, ez, horrek... Hori, sagutxua. Ja, vale, oso ondo. Horre, bueno, nahi ez duizatxu lako sagutxu bat eta martera... Bito, hor daude, bilatu, bolondresa behar dituzte. Estatu batzuetan, inbar dute, bueno, proiektua daukate, non behar duten hogeta amar eta berta amar urte bitarteko jendea, bolondresak. Banau, hor, tartien. Tarte horretan basade, inglesa bai. Ondo itzein behar dute. Bai, banau. Bai. Estatu batuarrak ero bertan bizitzen egon behar die. Nau. Jasta. Bueno, izan behar dute, zientzilaria eukin behar dituzte, egazkinak pilotatzen jakin behar dute. Bakarrik estatu batu erraizatiena txartu daukat beste dana. Bueno, bakontua da, eunda berreta ama sortzi metro karratutako olako toki bat ingo dute irudean, eta izango da, bueno, ba, frogatu behar dute martera jendea bialtze bidaliko balukete moduan, baldintza berdinetan izango dituzte urte betean hemen sartuta olako leku batean, eunda berreta ama sortzi metro karratu, ez dira asko, etxea undi bada, etxea undi bada, han sartuta ez da, izan pertsona ongo dien, baina, bueno, baldintzak eta izango ziren, ba, bueno, urte betean, martera iritsiko alira bezala eta gero, bueno, beraiekin esperimentatu etorkizun batean jentea bidaltzen badute ba, ze baldintzatan da hanbiziko dire. Orduan behar dituzte, baina, bueno, zuta ni adinean bakarrik esartzen ez. Fisiko kionde egotea eta humoretzua. Horretan, bai? Bai, beste guztian, gidatzean eta... Gidatzeana kotxekoa dauka, karneta, hortan zuaino pixatu beto, noa, gutxean kotxea eraman alko nukean. Igual, konbalida bingotzua. Igual, auskalo. Hemen txe, gure zagarra, apurtxo bat, erregozi da, edo, bueno, apurtxo bat bigundu da, baina hemen txe, gehiago utziko txau biguntzen, bai? Esne gainekin. Orduan, saltza, hau, utziko olatxe, apurtxo bat, bueno, ba, murrizten, bai? Eta zagarra, apurtxo bat, egin jaba dagoenean, engo birrindu. Vale. Orduan, etorriko gara, saltzaia birrindu taukiko, arrainan gainean sartuko, eta beste bost minutu, betxo, ja, bost minutu inditxu, ba, beste bost minutu engotzau saltziakin, ero, berresiakin zerbitzatuko dugu. Oso. Honek egin dozku, dei. Eta zer dino? Prez daola. Venga, oso ondo. Prez daola, saltzia bota dutzau hor gainetik. Eta bia, ba, prest, gainera, izokinak badauka puntu hori lodixa gantzana, gero gantz gehiago gaitxe dutza, hau. Eta, hemen txe, bitu. Holan, platertxo baten. Ui, azala hemen geratu da. Bueno, batzuk eskertuko lukete. Bai, egisa, eh? Eta, ferresiak inolan. Bueno. Gainetik, listo. Dastatzeko prest nire, listo. Gure izokina, zagarrarekin. Zagarra nunda, esango da, gentia. Zagarra, nun? Zagar, krema. Hori, egunian lehen esaten zan, egunian zagar bat janbizala, ez? Hemen dago, guria. Osasun txizeteko, hor da guria. Bat, ez, iru fruta pieza. Eta bat tartean, alba da, iru ez, bost. Bost. Egunian. Ba, bueno, aguakatia bada. Eta tomatia. Bitxia. Zoizua. Bai. Osoa. Kombinazioa, bai. Oso, na? Eta, bueno, ba, honekin ematotzau sarrera, asteburuai, eta dondekan agurtuko, da astelenean berriz etorriko gara txorinera, beraz, bueno, etorri gurekin. Ne, gaina, astelena oso sofistikatu datoz, kontuz. Abai? Bai. Bueno, ba, dotore jarriko naz. Hale, agur.